Pasko festaburua baino 6 egun lehenago, jauna Jerusalemera etorri zelarik, haurrak palma adarrak hartu eta bidera atera zitzaizkion eta oihuka hasi ziren. Osana zeru goienetan, bedeinkatua errukiz beterik zatozen hori. Ateburuok zabal zaitezte aspaldiko ateok. Badatorreta errege ospetsua. Nor da errege ospetsu hori? Jauna alguztiduna. Bera da errege ospetsua. Osana zeru goienetan. Bedeinkatua errukiz beterik zatozen hori. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorriak, usentzole guztiak, erramuigandeko Eukaristia ontara. Jesus jaunari ongi etorri ospetsua emango diogu Jerusalenen eta ondoren 5 egun geroago, 5 egun beranduago, gurutzean hila izango da, Paskoaren misterioa. Biziko dugu Jesus jaunarekin batera, gaur hasten dugu aste santua. Aitor dezagun, Jesus jauna gugatik gurutzea eta piztuera bizi izan duena, gu salbatzeko aitor dezagun gugatik egin duela. Jesus jauna, gure pakea zerana, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, bizia ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko gure salbatzailea, giza haragia harturik gurutzean hiltzea nahi izan zenuen. Egizu arren, har ditzagula gogoan, haren nekaldiko irakaspenak, haren piztueran parte izan dezagun, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Ikasi baten mingaina eman dit nere jaunak, hitz bizkorgarria eman dezaiedan nekatuei. Belarria esnatzen dit goizero, ikasiek bezala entzun dezadan. Jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot gogorrik egin. Ez dut atzera egin. Bizkarra ipinidet jotzen nindutenei, masaila bizkarretik tiraka ari zitzaizkidenei. Ez dit aurpegia saiestu irainei eta listuei. Nere jauna nauen laguntzailea. Horregatik ez nintzen lotzatu. Horregatik ipini nuen aurpegia, harri gogor bezala, eta badakit ez naizela lotzagarri gertatuko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik? Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik? Ikusten nautenak honela ari zaizkit parreka, ezpain keinu eta buru eraginka. Jaunagan du nere on salba beza, maite badu onik atera beza. Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. Zakurtaldera nauka inkuraturik, gaizkile zailak erdian harturik, eskuin oinak zulatu dizkidate, ez zur guztiak barbanatu ditzaket. Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. Nere jantziak
berentzat banatzen dituzte. Nere soinekoak txotx egiten dute. Zu ordea jauna ez egon urrun. Zu nere indar zatozkit azkar, nere lagun. Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. Nere zenidei zure izena diet iragarriko. Batzarraren erdian zeitut goretxiko. Goretzazue jauna, beldur diozutenok. Jakoben seme guztiok, ospa ezazue. Izan haren beldur, Israelen seme guztiok. Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. San Pablo apostoluak Filipotarrei. Kristo Jesusek jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogor utzi jainkoarekin berdin izateari. Bestela baizik, bereaz uste egin zuen, morroi izaera hartuz eta beste edozein bezala azalduz. Eta gizon bezala agerturik, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez eriotzaraino, gurutzeko eriotzaraino. Horregaitik, jainkoak goratu egin zuen eta izen guztien gaineko izena eman zion. Jesusen izanera, belaun guztiak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean. Eta mingai guztiak aitor dezaten, Jesukristo jauna da, aita jainkoaren aintzarako. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotzak. Kristo gugatik menpeko egin zen eriotzaraino, gurutzeko eriotzaraino. Horregaitik jainkoa goratu egin zuen eta izen guztien gaineko izena eman zion. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotzak. Jesukristo gure jaunaren nekaldia, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, 12 batek, Judas Iskariote zeritzanak, apaiz nagusietara joan da, honela esan zien. Zer emango didazue, hori eskutzen badizuet. Haiek, 30 zilar diru agindu zizkioten. Judas, ordu ezkero, Jesus haiei eskuetara emateko egoki erabila zebilen. 20 hilen lehendabiziko egunean, etorri ziren ikasleak Jesusen gana, eta esan zioten. Nun prestatzea nahi duzu Pasko afaria. Jesusek erantzun zien. Zoazte herrira, olakoaren gana eta esaiozue. Honela dio maisuak, hurbilda nere ordua. Zure etxean ospatuko dut Paskoa, nere ikasleekin. Ikasleek Jesusek esan bezala egin zuten, eta prestatu zuten Pasko afaria. Ilunabarrean mailan zegoen Jesus 12ekin, eta jaten ari zirela honela esan zien. Benetan diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak atsekabez beterik galdezka hasi zitzaizkion banaka. Ni al naiz jauna, Harek erantzun. Nerekin aspil berean ogia busti duenak horrek salduko nau. Gizonaren semea badijoa, hartaz idatzirik dagoen bezala, baina zoritxarrekoa gizonaren semea saltzen duena. Gizon horrek hobezukeen jaio ez balitz. Orduan, Judasek salduko zuenak galdetu zion. ni al naiz maisu, Eta Jesusek, Zeuk esan duzu. jaten ari zirela, Jesusek ogia hartu eta bedinkapen otoitza eginez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, jan, hau nere gorputza da. Eta edanontzi bat harturik eta ezkerrotoitza eginez, eman zien esanez. Edan guztio kontatik, hau nere odola data, itunaren odola,
guztientzat pekatuak barkatzeko isurtzen dena. Ara nik esan, ez dut gehiago ardorik edango, ardo berria zuekin, nire aitaren erreinuan, edango dudan egunera arte. Abestu zituzten salmoak eta olio mendira atera ziren. Orduan, honela mintzatu zitzaien Jesus. Gau hontan, zue guztiok erorbide izango nauzue, idatzirik bai dago. Joko dut hartzaia eta sakabanatuko dira hartaldeko ardiak. Baina ni piztu ondoren, aurretik joango natzaizue Galileara. Orduan, Pedrok esan zion. Beste guztiak erortzen badira ere, zugatik, ni ez naiz behin ere eroiko. Jesusek erantzun zion. Egiaz esaten dizut. Gau hontan bertan, oilarrak jo baino lehen, zuk 3 aldiz ukatuko nauzu. Pedrok esan zion. Zurekin hil behar badut ere, ez zaitut ukatuko. Gauza bera esaten zuten ikasle guztiek. Orduan joan zen Jesus bere ikaslekin Getsemani deritzan baratzera, eta esan zien. Eseri zaitezte zuek hemen, nik ara otoitzera noan bitartean. Eta Pedrok eta Zebedeoren 2 semeak berekin hartuz, nahigabetzen hasi zen eta larritzen. Orduan esan zien. Nahigabe ziltzeko zorian nago. Geldi zaitezte hemen, eta egon erne nerekin batean. Joan zen aurreraxeago eta auzpez erorita, honela egiten zuen otoitz. Ene aita, bijoa, alba da, kalizau nigandik, baina ez bedi gerta nik nahi bezala, zuk nahi bezala baizik. Etorri zen bere ikasleengana eta lotan aurkitu zituen, eta honela esan zion Pedrori. Beraz, ezin egon erne ordu bat nerekin. Zaudete erne eta egin otoitz, tentaldian erorrez zaitezten. Gogoa bizkorra da, haragia ordea makala. Joan zen bigarren aldiz, eta berriz ere honela egin zuen otoitz. Ene aita, kalizau ezin igaro badaiteke nik edan gabe, egin bedi zure nahian. Etorri zen berriz, eta lotan aurkitu zituen, begiak logale baitzituzten. Haiek utzita joan zen berriro, eta 3. aldiz, lehenengo hitzak berak esanez egin zuen otoitz. Gero, ikasleengana etorrita esan zien. Orain, egizuelo eta hartu atxeden. Ara, iritsi da ordua, eta gizonaren semea pekatarien esku utzia izango da. Jeiki zaitezte eta goazen, hurbil da ni saltzen nauena. Oraindik hizketan ari zela, han azaldu zen Judas, 12 bat, eta harekin batean jendetza handia, apaiz nagusiek eta herriko zaharrek bidalita, ezpatak eta makilak eskuetan zituztela. Salbatzaileak ezaupide hau eman azien. Nik musumaten diodana, ura da, lotu ezazue. Berehala Jesusengana hurbildu eta esan zion. Agur, maisu. Eta musu eman zion, baina Jesusek esan zion. Adiskide, zertara zatoz. Orduan, hurbildu ziren Jesusengana eskuak erantzi zizkioten eta lotu egin zuten. Jesusekin zegoen batek, eskua luzatuz, ezpata zorrotik atera eta apaiz nagusiaren morroi bat jo zuen, eta belarria moztu zion. Jesusek esan zion. Sarzazu ezpata bere lekuan. Ezpata darabalkiena, ezpata zilko da. Zer uste duzu? Nik ezin diodala nere aitari laguntzarik eskatu? Hark 12 aingeru talde eta gehiago ipiniko lituzke nere esku. Baina honela, ez litzake beteko liburu santuak gertatu beharra dela dioena. Orduan Jesus honela mintzatu zitzaion jendeari. Lapur batengana bezala etorri zerate, ezpata eta makilekin ni harrapatzera. Egunero esertzen nintzen jauretxean erakusten, eta ez ninduzuen baitu. Guzti hau profetek esandakoa bete zedin gertatu zen.
Orduan, ura bakarrik utzita ikasle guztiek ihes egin zuten. Jesus hartu zutenek Kaifasenara apaiz nagusiaren etxera eraman zuten. Han, baitzeuden batzarrean bildua idazlariak eta herriko zaharrak. Pedrok urrutitik apaiz nagusiaren jauregiraino jarraitu zion eta barrura sarturik morroien artean eseri zen. Guzti hura zertan bukatzen ote zen jakin nahiez. Apaiz nagusiak eta batzarre osoa Jesusen kontra gezurrezko testigutza baten bila zebiltzan. Ura heriotza eramateko, baina ez zuten aurkitzen. Gezurrezko hainbeste testigu etorrita ere. Etorri ziren azkenik 2 testigu, eta honela mintzatu ziren. Honek esan zuen, Jainkoaren jauretxea txeatu dezaket, eta 3 egun barru berriro eraiki. Zutitu zen orduan apaiz nagusia eta esan zion. Ez aldiozu zer erantzun behar. Zer da, hoiek zuretzat dioten hori? Baina Jesus isilik zegoen. Orduan apaiz nagusiak esan zion. Jangoiko biziaren izenean diozut. Ezaiguzu, zu alzera Mesias, jangoikoaren semea? Eta Jesusek, Zer horrek esan duzu, gehiago diozut. Oraintxetik ikusiko duzue gizonaren semea, ahal guztidunaren eskuinaldean jartzen, eta zeruko hodei gainean etortzen. orduan apaiz nagusiak urratu zituen soinekoak esanez. Biraoa esan du, bai aldugu beste testiguren beharrik, entzun duzue biraoa, zer deriz ezazue. Eta guztiek orduan. Heriotza merizin. Eta orduan aurpegira txistua botatzen hasi zitzaizkion, eta ukabilka. Beste batzuek berriz, mazailekoak emanez, honela esaten zioten. Egizak profetarena Mesias, asmazak zeinik joa. Pedro atarian zegoen eserita, etorri zen neskame bat eta esan zion. Zu ere Galileako horrekin ibiltzen zinen. Pedrok guztien aurrean ukatu zuen. Ez dakit zer diozun. Kanpoko atera zijoala, ikusi zuen beste neskame batek eta honela esan zien ingurukoei. Hau Nazareteko Jesusekin ibiltzen zen. Harek zin eginez, berriz ere ukatu zuen. Nik ez dut ezagutzen gizon hori. Handik laizter etorri zitzaizkion inguruan zeudenak eta esan zioten. Inundik ere zu hoietakoa ezera, izkeran ezagutzen duzu. Orduan Pedrok madarikatuz eta zin eginez honela zioen. Nik ez dut ezagutzen gizon hori. Eta berehala jo zuen oilarrak. Pedrori Jesusek esana gogoratu zitzaion. Oilarrak jo baino lehen, zu 3 aldiz ukatuko nauzu. Eta kanpora aterata, negarrari eman zion zaminki. Eguna argitu zuenean, apaiz nagusi guztiak eta herriko zaharrak batzarrean bildu ziren Jesusen aurka, heriotzara eramateko. Eta loturik Pilato agintarien gana eraman zuten, eta haren esku utzi. Orduan, Jesus galdua zela ikusirik, damutu zitzaion Judas zaltzaileari, eta 30 diruak apaiz nagusi eta herriko zaharrei itzuliz, honela esan zien. Pekatu egin dut, errugabe hau hiltzeko salduz. Baina haiek erantzun zioten. Eta guri zer, hor ikusizuk. Diruak jauretxean bota zituen, eta atera zen handik, eta joan da, bere burua urkatu zuen. Apaizek diru hartua esan zuten. Ez da ziegi hau atabakara botatzea, odol zaria data. Eta elkarrekin mintzatu ondoren, eltzegiltzearen zoroa erosi zuten, atzerritarren hilerritarako. Horregatik, gaur oraindik zoroari odol zoro deritza. Honela bete zen Jeremias profetak idatzitakoak. 30 zilar diru hartu zituzten,
Israelgo semek salgai zegoenari jarritako balioa. Eta haiekin eltzegilearen zoroa erosi zuten, neri jaunak agindu zidan bezala. Jesus agintarian gana eraman zuten, eta agintariak honela galdetu zion. Zu judutarren errege alzea. Jesusek erantzun, zer horrek diozu. eta apaiz nagusiak eta herriko zarrak salatu eta salatuari izanik ere, Jesusek ez zuen hitzik erantzuten. Orduan Pilatok esan zion, Ez alduzu entzuten zenbat zarakuntza egiten duten zuretzat? Jesusek galdera bakar bati ez zion erantzunik ematen. Agintaria zeharo harrituta zegoen. Preso bat askatzeko ohitura zuen agintariak festaburuan. Herriak berak nahi zuena. Espetxean bazeukan garai hartan hotsa handiko preso bat. Barrabas zeritzana. Herria bildu zenean Pilatok galdetu zien. Zein nahi duzue askatzea? Barrabas ala Jesus Mesias diotena? Bai bait zekien bekaitzez ekarri ziotela. Eta epaiaukian eseririk zegoela, bere emazteak albiste hau bidali zion. Ez zaitez zer gizon zintzo horrekin. Amets ilunak egin ditut Bartorri dela. Baina apaiz nagusiek eta herriko zaharrek berotu zuen herria. Barrabas askatu eta Jesus hil zezala eskatzeko. Agintariak galdetu zien. Bi hauetatik zein nahi duzue askatzea? Herriak erantzun. Barrabas. Eta Pilatok. Eta zer egin behar dut Mesias dioten Jesus honekin? Eta herriak. Josi gurutzean. Pilatok. Zer oker egin du bada? Herriak gero eta behadar handiagoz. Josi gurutzean. Pilatok dena alperrik zela eta matxinadaka gainean zuela ikusirik, ura hartu eta herriaren aurrean eskua garbituz esan zien. Errugabe naiz ni odol honetan, hor ikusi zuek. Herri guztiak orduan. Betor gure gain eta gure umen gain horren odola. Orduan, Barrabas askatu zien, eta Jesus zigortu ondoren, haien esku utzi zuen, gurutzean josteko. Agintariaren gudariek auzitegira eraman zuten Jesus, eta gudari taldea osoa bildu zuen haren inguruan. Erantzi zizkioten soinekoak eta estalki gorria jantzi zioten. Arantzazko koroia egin zuten gero, eta buruan ezarri zioten, eta kainabera makila eskuinean. Eta aurrean belaunikaturik, izeka egiten zioten esanez. Agur, judutarren errege. Gero txistua botatzen hasi zitzaizkion, eta kainabera kenduta, harekin buruan jotzen zuten. Izekak bukatutakoan kendu zioten estalkia, bere soinekoa jantzi eta gurutzean jostera eraman zuten. Ateratzean Simon izeneko zirenear gizon bat topatu zuten, eta gurutzea eramatera behartu. Golgota, hau da, buru ezurtegi deritzan lekura iritsi zirenean, behazunez nahaztutako ardoa eman zioten edateko. Jesusek txastatu zuen, baina ez zuen edan nahi izan. Gurutzean josi zutenean, txotx egin zuten, haren jantziak zer zinentzat eta lurrean eserita, ura zaintzen gelditu ziren. Buru gainean idazkun bat ipini zioten, hoben ageri bezala, hau Jesus da, judutarren erregea. Harekin batean bi gaizkile josi zituzten gurutzean, bata eskuinetan eta bestea ezkerretan. Handik igarotzen zirenak izeka egiten zioten buruari eraginez eta esanez. Jauretxea txeatu eta 3 egun barru berriro eraikitzen nuen horrek, salbatz eure burua.
Jangoikoaren seme baldin baiz, jaitsi adi gurutzetik. Era berean, apaiz nagusiek, idazlariek eta herriko zaharrek ere burla egiten zioten esanez. Besteak bai, salbatu horrek, eta bere burua ezin salbatu. Israelgo errege noski, jaitsi dadila orain gurutzetik eta sinistuko diogu. Jangoikoaren izan du bere uste ona, jangoikoak egiaz maite badu, aska dezala orain, ez zuen bada jangoikoaren seme zela esaten. Arekin, gurutzean joserik zeuden bi gaizkileek ere, berdin izeka egiten zioten. Eguarditik arratsalde erdira arte, lurralde hura guztia ilunpetan gelditu zen. Eta arratsalde erdi aldera, Jesusek oio handi bat egin zuen. Eli, Eli, lema sebaktani. Hau da, Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. inguruan zeuden batzuek hori entzutean honela zioten. Eliasi deika ari dau. Haietako batek laizterka joan eta ozpinetan bustitako belaki bat hartu zuen eta kainadera muturrean lotuta edateko eman zion. Besteek honela zioten. Utzi ezaiok. Ikus dezagun ea etortzen zaion Elias, gurutzetik salbatzera. Eta Jesusek beste deadar handi bat eginez, azken arnaza eman zuen. Orduan, jauretxeko oihala erdibi egin zen, goitik beraino. Lurrikara izan zen. Herriak erdibitu, hilobiak ireki eta hildako santuen gorputzazko piztu ziren. Hauek, Jesus piztu ondoren, beren hilobietatik atera eta hiri santura etorri ziren, eta askori agertu zitzaizkien. Jesus zaintzen zegoen gudari euntariak eta bere mutilak, lur ikara eta gertatu zena ikusi zutenean, ikaratu ziren eta honela zioten. Hau benetan jangoikoaren semea zen. Bazeudenan urrutitik begira emakume asko, Galileatik Jesusi jarraituz etorriak. Ura zerbitu nahiez, haien artean Maria Magdalena, Santiagoren eta Joseren ama Maria, eta Zebedeoren semeen ama. Ilunabarrean Jose zeritzan Arimateako gizon aberats bat etorri zen, eta era berean Jesusen ikasleetakoa. Harek Pilatorengana joan da Jesusen gorputza eskatu zion, eta Pilatok emateko agindu zien. Hartu zuen Josek Jesusen gorputza eta izaragarbi batean bildu ondoren, beretzat arkaiz bizia zulatutako hilobi berrian ipini zuen. Ezarri zuen hilobiko sarreran harri biribil handi bat, eta joan egin zen. Maria Magdalena eta beste Maria han zeuden hilobiaren aurrez aurre eserita. Biharamun goizean prestaera eguna igaro ondoren, apaiz nagusiak eta farisearrak elkarrekin joan ziren, Pilatorengana esanez. Jauna, oroitu gara, gezur saltzailearek oraindik bizi zela nola esan zuen, 3. egunean piztuko naiz. Agindu ezazu beraz, hilobia zaintzeko 3. egunera arte. Haren ikasleak etorrita gorputza ostu ez dezaten, eta herriari esan piztu da hilen artetik. Azken gezurra lehen biziko baino okerragoa izan balitzake. Pilatok erantzun. Ordituzue zaintzaileak, zoazte zeurok eta zaindu dakizuenera. Joan ziren haiek, zilatu zuen harria eta zaintzailearen esku jarri zuten hilobia. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna.
Jesukristo gure jaunaren ekaldia entzun dugu Salmateoren arabera, Jesusen gurutzeko heriotza. Hitz gutxi behar ditu gaurko evangelioak bere kabuz hitz egiten do. Jesusi errege baten harrera eman diote Jerusalenen, errege bati baino gehiago oraindik. Salbatzaile bezala, Mesias bezala hartu du jendeak, aurrek, Jerusalengo biztanleek. Jendek gizonaren aurrean bere hitzen, bere egiten eta bere mirarien aurrean agi ikusten zuten. Bai, zuzera munduaren salbatzailea. Hain argi ikusten zuten? Agian ez, itxuraz bai, baino agian ez hainbeste. Probaren momentua heldu zenean, denak erori ziren, denak joan ziren, ia denak. Harrera ospetxo eman eta 5 egun geroago, Jesus gurutzean hila izan zen. Bizitzan lehen hau edo behanduago, probaren momentua heltzen da, gurutzaren momentua. Gu egoera berezi batean aurkitzen gea momentu hontan. Koronavirusak sortu duen kuarentena honen iluntasunean eta zailtasunean aurkitzen gea. Guk nola bizi dezakegu egoera hau? Ze egin dezakegu gure inguruan ikusten deun hainbeste sufrimendua ikusita? Zer egin dezakegu? Nola bizi dezakegu hau guk? Aurten nekaldia Salmateoren arabera entzun dugu. Urtero aldatu egiten da, eta aurten Salmateo evangelariaren arabera entzun dugu. Eta badago esaldi bat, Salmateok behin da berriro errepikatzen dona. Nekaldian eta evangelio osoan zehar. Guzti hau gertatu zen, liburu santuan idatzitakoa bete zedin. Hau evangelari guztiek, lauek, esaten dute, baina Salmateok modu berezian azpimarratzen du. Jesusen nekaldian gertatzen den guztiari begiratzen dio, gauza guztiei begiratzen die Salmateok, eta esaten du, hau idatzia zegoen, hau idatzia zegoen. Beste hau idatzia zegoen. Hau zergatik, zatik esaten du hau Salmateok. Salmateok esaten duena nahiko harrigarria da, Pentsatzen badegu, harrigarria da. Esaten digu Jesusek nekaldian ez duela improvisatzen. Ez da kasualitatez moitzen, ez do momentu hoi aldon modun bizitzen. Aldeten aingo dut, ez. Salmateok esaten digu hitz horiekin, Jesusek aitaren salbamen plana aurrera eramaten duela, momentu hortan. Salmateok esaten duena oso fuertea da, oso fuertea. Honek esan nahi du, nekaldian gertatzen den guztia, Judasen traizioa, violentzia, ikaragarri hori, gurutzea, hiltzeak, odola, sufrimendua, guzti hori, honek esan nahi du, guzti hori jangoikoaren salbamen planaren barruan dagoela, hau onartzeko nahiko zaila da, ez da, komplikatua. Batez ere komplikatua da, gure bizitzari begiratzen badiogu, gure oraingo momentuari begiratzen badiogu. Guri gertatzen nahi zaiguna momentu hontan, guzti hau jangoiko aitaren salbamenaren plana da. Sufrimendua eta gaitza ez dia jangoikoren nahia. Pekatua ez da inoiz jangoikoaren nahia. Jangoikoaren nahia hauxe da. Guk gaitz honen aurrean eman dezakegun erantzuna. Jesus sufrimendu ikaragarri baten, beldurgarri baten aurrean dago, eta nola erantzuten du?
gaitz hori Jaungoikoaren seme bezala bizitzen. Gure historia ez da kasualitate bat, eta gure historian, gutako bakoitzaren, eta gure herriaren historian gertatzen diren gertaerak, ez dira kasualitateak, Virus hau eta egoera hau objektiboki gaitz bat da, eta gaitz handia, beldurgarria. Baina guk momentu hontan, Jesus jaunarekin bat eginik, ahalmen bat dugu. Gauza bat egiteko ahalmena dugu, Jesus jaunarekin bate egiten badugu. Egoera hau, Jaungoikoaren seme alaba bezala bizitzea. Jesus hiltzenean, han bat zegoen gurutzazpian, San Juan zegoen, Ama Virginia baita ere, baina baita bat zegoen erromatar bat, hiltzera eraman zuen zenturioi bat, erromatar bat. Eta erromatar horrek, Jesus nola hiltzen ikusi zuenean, esan zuen, hau benetan, Jaungoikoaren semea zen. Erromatar honek, 100 pertsona hilko zituen, 100. Eta ja, sentsibilitatea ez dakit non izango zon, bere lana zan. Eta hainbeste pertsona hiltzen ikusita, gizon honi, Jesusi hiltzen ikusita, hau esan zuen. Hau benetan, Jaungoikoaren semea zen. Eta horrela, itxuraz ustekabean gertatu den tragedia bat, historia tragiko bat, salbameneko historia argitsu batean bihurtzen da. Gu gaur ospatzen deuna misterio handia da, Misterio handi baten aurrean gaude. Eta hauxe da, gure historia, momentu hontakoa, salbameneko historia bihurtu daitekela. Guk horrela bizitzen badugu. Aukera bat da, aurrean daukaguna, eta bizi daiteke, edo ez, gaitzari, sufrimenduari, fedez, itxaropenez eta maitasunez erantzuten badiot, hori salbamen historia bihurtuko da. Eta hau, gure fedearen, ez da gure fedeko puntu ezakit, marginal bat, baizik eta zentrua da. Zatik hau da gurutzearen misterioa. Gurutzean ere, eta ez ulertuetan ere, sufrimenduan ere, Jaungoikoaren seme alaba garela, eta bodugula aita bat, guta zaintzen duena, eta piztuerako bidean jartzen gaituena. Horrela izan bedi. Egin diezaiogun otoitz fedez, bere seme Jesukristo hilen artetik piztu zuen, Jainko aita alguztidunari. Eska dezagun Elizaren alde, Frantzisko aita santuaren alde, Jose Inazio gure gotzaiaren alde, apaiz, diakono eta Jaungoikoaren herriaren alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Barkatu kredoa daukago horrena. Sinisten dut, Jainko aita alguztiduna, zerulurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakarra, Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez. Eta berez, jaio zana. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainko aita alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna,
pekatuen barkamena, haragiaren piztuera, eta betiko bizia. Amen. Itxaropenez aurkeztu ditzagun gure otoitzak gure aitaren aurrean. Elizaren alde, Frantzisko gure gotzaia eta Jangoikoaren herri osoaren alde. Eska diezaiegun jaunari. Entzun jauna gure eskariak. Eska dezagun bereziki une hontan, beren gurutzea eramaten ari diren gaixo guztien alde. Jangoikoak bere gurutzea laztandu eta goxotu dezan. Eska diezaiegun jaunari. Entzun jauna gure eskariak. Eska dezagun agintarien alde, une zai hauetan, otoitz egin dezaiun beraien alde, Jangoikoak beren erabakiak norabide zuzenetik eta gu guztion ongizaterako eraman ditzaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskariak. Eska dezagun gu guztion alde. Garai hontan, gure burua ukatuta, gure anai arrebei eta beharrean daudenei ematen ikas dezagula. Eska diezaiegun jaunari. Entzun jauna gure eskariak. Entzun jauna, zure herriaren eskariak, geuregandik itxaron ezin duguna, zure semearen ekaldiaren merezimentuei esker lor dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia, Jainkoari eskaintzerakoan. Jauna, zure semearen ekaldiari esker, betorki laizter zure barkamena, eta zure bihotzon beraz, emaiguzu, haren sakrifizio bakarari esker, zeure errukia, geure egintzengatik merezi ez badugu ere, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokia eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, pekatu gabea izanik, pekatariengatik onartu zuen ekaldia, eta errugabe izan arren, gaizkile bezala gaitzetsi zuten. Bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak,
eta bere piztueraz salbamena lortu digu. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure biztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zuk bizi erazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zu ari zera beti eta beti zure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zeure espirituaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogia hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen zatitu, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri hona. Horregatik jauna guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hien artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizita santu hau. Begira jauna, zure elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza hontan, zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala, zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua, jainkoaren ama beti Virginarekin, haren senar Jose santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin, badakizu hauen bitartez zure laguntza izango dugula non nahi eta beti. Gu zurekin paketzean gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Frantzisko gure aita santua, Jose Ignacio gure gotzaia, gainerako gotzain eta eliz gizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotz honez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeuregana mundu zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak eta mundu honetatik zeurekin adiskide joan diren guztiak. Arritzazu bihotz honez, zeure zeruan, guk ere sinesten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkizu,
ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta irakatxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen dihegun ezkero, ez gaitzazu tentalian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea zu errebetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zera gure pakea eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira, zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxea sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Kristoren gorputza.
Egin dezagun otoitz. Zure misterio santuaz indar berriturik otoizka gaituzu, jauna. Zure semearen heriotzari esker sinisten dugu, bizi betea itxarotea eman diguzun bezala, emaiguzu haren piztueraz, bizi hori eskuratzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Aurten erramu igandea desberdina izan da, ez dugu ohitura dugun prozesioa izan, herriko plazatik, elizaraino, sarrera ospetsua izanez erramuekin, baina orain momentu hontan erramuen bedeinkapena egingo dugu. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztidun betigerekoa, bedeinka itzazu erramu adar hauek, eta egizu, Kristo erregeari goraka eta kantari jarraitzen diogunok, haren bidez, betiko Jerusalemea heldu gaitezela, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ohar pare bat, Aste Santua hasten dugu, guzuekin batea egongo gea, hemen aritokitatik, Astelen Santuan, Astearte Santuan, Asteazken Santuan eta Piztuera igandean. Pazko hirurrena, Ostegun Santua, Ostirala eta Piztuera igandea, ez dugu guk emango interneten bidez, baizik eta Orioko parrokiak emango du ETV batez. Beraz, Ostegun Santuan, Ostiral Santuan, Orioko parrokian jarraitu ahal izango duzue, ETV baten. Eta gu berriro bihar ikusiko dugu elkar, asteartean, astizkenean, eta berriz ere Piztuera igandean. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Agur Maria, grazia zetea, jauna da zuekin, bedeinkatua zera zuen guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jainkoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarien alde, orain eta gure heriatzeko